Egunon guztioi, eta ongi etorri Gladys sariaren hirugarren edizioaren sari banaketa ekitaldira. Momentu pozgarria da guretzat, badia urte batzuk, puntuauz eta informatika fakultatea elkarlanean hasi ginela sari hau planteatzeko, bertan emakumezkoek teknologian dugun papera azpimarratu nahi dugu alde batetik, ez? Eta beste alde batetik, gaztetxo hoientza guztientzat emakumezko erreferenteak sortu teknologia alorrean, ez? Eta hirugarren edizioan gaude jada. Eta gainera esan behar dut hirugarren edizio hau indartuta datorrela, ez? Informatika fakultateak eta puntueusek lehenengo ediziotik babesle izan genuen Gipuzkoako Foru Aldundia edo laguntzaile izan genitun Danobat Group edo EHUko berdintasun zuzendaritzari aurten emakunde batu zaio. Ez? Eta bueno, horrek ere indar gehiago eman dio sariari, zabalkunde gehiago eta baita ondorioz aurreko urteetan ja emakume talde ederra aurkeztu bazen sari ontara, aurtengoan, oraindikan talde handiagoa aurkeztu da. Beraz, pozik egoteko momentua dau guretzat, ez? Eta besterik gabe, ez? Aurtengo irabazleari, Amaia Banda Elustondori, omen egiteko momentua, ez? Eta saria emateko momentua. Bueno, hortarako, ez mailan ditun kideek hitz batzuk esango dizkigute eta orain etxekoa, ez, Naiara Aginako Bengoa, ez, informatika fakultateko ikasleen dekanordea dena hasiko da lehenengo hitz hoiek eginez. Bueno, egunon guztioi, mila esker Olatz. Ongi etorri ona informatika fakultatera eta Olatzek esan duen bezala hemen bildu gara gaur Gladys del Estal saria banatzeko. Gladys del Estal askok dakizuen bezala eta ez dakizuen entzat, informatika ikasi zuen ikasle bat izan zen hemen gure fakultatean eta Gladysen omenez saria banatuko dugu. Sari honen ideia edo oinarria bi irespide nagusi dira azkenean eta biak azpimarratzea gustatuko litzaidake, ez? Alde batetik, baloratzen da edo kontutan izaten da pertsona horrek eduki duen garapen akademikoa eta baita profesionala ere, baina beste alde batetik badago bigarren irizpide bat niretzat garrantzi handia dakana eta kontutan izan behar duguna dela pertsona horrek azkenean alor teknologikoan lan eginduna, baina alor teknologikoietan lanean jarraitzeko edo duen proiektzioa baloratzen dela ere. Bai, orduan, azkenean pixkat bultzatzea da ez bakarrik orain arte egindako lana alor teknologiko horretan, baizik eta argi usteko edo azpimarratzeko etorkizunari begira alor teknologikoan ere emakumeek dugun garrantzia. Gaur egun, egia da errealitate bat dela, gure fakultatean batez ere gizonezkoak direla gehiengoak, zorregatik emakumeak atzean geratzen garela pentsatu, baizik eta indarra badakagu eta gero eta animo gehiagorekin hartzen ditugu gure lanak. Eta pizkat, sari honekin batera sortu nahi ditugu edo gustatuko litzaiguke gure gazteak diren neskak, aurrak inkluzu, horrelako pertsonak erreferente bezala izatea, haiei ikustea, nola informatika, alor teknologikoak, haientzako erakargarriak izan daitezkeen ere. Bai? Badagoela hor lan polita, lan sakona, eta emakumeak ere oso-oso egokiak garela hor lan egiteko. Bai, Maiaren kasuan bezala, bere gogoekin aurrera eraman duen lan bat, motibatuta eta horrela jarraitzeko gogoekin datorrela. Eta horregatik Gladys del Estal sari honek badauka garrantzia berezi bat, ez? Emakumeen referente hori jarri nahi dugu pixka edo azpimarratu nahi dugu, informatikan eta baita alor teknologikoetan, eta pixkat indarra egin nahiko nuke, hori pixkat
Etorkizunara begira dagoen proiektu horretan, gure mundu honetan. Beraz, mil esker denoi etortzagatik, mil esker Amaia eta zorionak. Eskerrik asko Naiara. Argi daukagu zein dean gure helburuak sari hau antolatzekoan, ez? Eta orain hitz hartuko du Lorea Arakistainek. Barkatu, Lorea Arakistain Azpirik, hasi zen bigarren abizera. Puntueus Fundazioko marketing arduraduna denak besteak beste eta Gladys hau sari hau antolatzen, ba, gurekin elkarlarrean buruz buruari dena. Eskerrik asko Olatz, eskerrik asko Miren Elgarresta, Nerea Isasi eta Naiara Aginako, et Bengoa, osondo. Eta eskerrik asko gaur ona bertaratu zareten guztioi. Olatzek arestian esan bezala, hiru urte dira, EHUko Informatika Fakultateak eta Puntu Eusek elkarrekin sari hau antolatzen dugula, lehen edizio hura abiatu genuela, eta uste dugu asmatu genuela. Erabaki horretan, izan ere aurten inoiz baino hautagaitza gehiago jaso ditugu, eta askotarikoa gainera, perfil oso desberdinak, eta epaimaiak ez du lan erreza izan sariduna aukeratzen. Eta zergatik erabaki genuen sari hau sustatzea edo lankidetza hau abiatzea. Bueno, ba, puntu duzen, gizartearen transformazio digitalean eragiten egiten dugulan, eragin esaten dugu transformazio digitala gertatzen ari delako, baina badakigulako nork eta nola eragiten duen ba horrek emaitza ere baldintzatzen duela. Europako hizkuntzen nazioarteko eguna ere ospatzen da gaur, eta guk euskaratik eta gure jendartetik eragiten lan egiten dugu. Gure herria, gure gazteak eta batez ere gure emakumeak ahaldundu nahi ditugu eta gerturatu nahi ditugu ingurune digitalera. Haiek izango baitira etorkizunean teknologia parekideago eta inklusiboago bat eraikitzeko gaitasuna izango dutenak. Sari hau ez da lehiaketa bat, sariaren helburua arlo teknologikoan emakume erreferente berriak sortzea da. Izan ere oraindik, ba bueno, fakultatean ondo dakiten bezala gizonezkoak askoz gehiago dira arlo horretan, eta ba, sustatu nahi dugu emakumeen presentzia ingurune eta sektore honetan. Gladys del Estal informatikariaren izena darama sariak, eta helburua emakume gazte euskaldunak saritzea da, gazteentzat erreferente berriak sortzeko, proiektzioa sustatzeko, eta ba, haien lana ere jendarteratzeko. Eta oso pozgarria da guretzat lan honetan lankidetzan jarduan ahal izatea, Gipuzkoako Foru Aldundiaren berdintasun organoaren babesa izatea, emakumearen Euskal Erakundearen babesa izatea, Danobat Group Industria Taldearen laguntza izatea, Euskal Herriko Unibertsitateko berdintasun zuzendaritzaren laguntza izatea, hori guztiok elkarrekin lan honetan aritzea guretzako ba, oso pozgarria da. Eta ez naiz luzatuko, ba, proiektu honen gauzarik eder eta aberasgarriena emakume interesgarriak ezagutzea baita, horretara etorri gara, eta ba, bueno, gaurkoan Amaia ezagutu eta entzutera etorri gara guztiok, eta ni neu ere bai. Bueno, eskerrik asko Lorea. Orain tokatzen zait aipatzea, claro, izan dugu, hogeita da, bueno, ez dugu esan zenbat, esango dute, baina hautagai asko aurkeztu direla. Eta horratzean badago lan bat, ez? Agian asko ikusten ez dana, baino epaimaiaren lana da. Eta, bueno, benetan antolakuntzatik eskertu behar dugun lana, ez baita lan erraza, ez? Gainera, bueno, baditugu bikide epaimaikoak, ez? Elena Laskano Ortega, EHUko Informatikako Fakultateko ordezkari gisa, eta Iratxe Esnaola Arribilaga, Puntu Eus Fundazioko ordezkari gisa, ba, hirugarren edizioa daramatenak horretan, eta aurten kide berri bat gehitu zaie lan hori egiteko, hain zuzen ere Amaia Bernara Siturrioz, Gipuzkoako Zientzia eta Teknologia Parkeko gerentea dena, ez? Eta bueno, hiruak aritu dira horretan lanean eta jasotako hautagaitza horretan erabaki behar izan dute zeintzan sari hau hartzeko pertsonarik egokiena edo eta bueno, ba, beste lan hori eskertzeaz gain, ez, eskatuko diot Amaiari, ez, Amaia izango da aurten epaimaiaren izenean haien erabakiaren berri emango diguna, lenik,
ez? Eta gero, ba, saria, ez merezimendu osoko sari hau, ba, Amaiari ere emango diona. Bueno. Egunon, eta bueno, lehen eta behin, eskerrik asko, bueno, ba, epaimai partea izateko aukera emateagatik, egia izateko ore bat izan da, eta izan zen, bai Elena eta Iratxe eta Lorearekin ere egon ginen lanean, eta, bueno, baz gendun erresa euki, zeren, bueno, aukera oso politxa zuden, egia izateko Elena sartu ginenen bakuitza genuzkan aukera desberdinak, bakuitza gure kriterio desberdinekin, naiz eta kriterio oso argi euki epaimaiakoak, baino aukera desberdinak genuzkan, eta lana izan zen, denon artean, iruron artean ikustea, aber, zeiru itzen zitzaizkigun ziera, elementu garrantzitsuenak, ba, ba, kandidatura oberena lortzeko. Eta lan politia ingendun, oso abezgarria, niretzat bintzatala izan zen, eta horrez, eta oso pozik, ba, Maia erabaki gendun zala gure hautagai oberena, aurtengoa. Hemen esaten nahi da denbora jende guztia, gaur egun gizonezkoa daudela gehiago, baina bueno, hemen badauzka nire irakasleak izandakoak, osak ni baino zarragoak ere badaude hemen, baina guain dala hogeita hamar urte baino gehiago informatika egin genduenean, zer nik ikasle hoia naiz, erdi geunden, berdina ginen gizonezkoak eta emakumezkoak. Geo aldatu inda, baina guain dala hogeita hamar urte baino gehiago berdintasuna zegoen informatika fakultatean. Orduan, bueno, ba, gure erronka izango da, hemendik aurrera lortzea ere berdintasun hori zenbakitan. Hor bagaude lanean, bai Inspira Steam, bai emakume enpresariekin, ba, ber lortzen dugun. Eta Gladys Dezaleko saria, horre lan hartan oso garrantzitsua da. Osea, eskarrik asko, ohore bat, eta Amaia, zuk ondo lortutako saria da. Bueno, ba, orain, Amaia itxoin arazingo diogu, eta berak saria jaso aurretik, ez, beste, man, nahi batzu, berak saria jaso aurretik, egingo duguna izango da guk hobeto ezagutu bera, ez? Eta orduan, guain daukagu aukera. Ni matematikaria naiz, izatez, baina egia da gradua bukatu nuenean, ba, oso teorikoa iruditu zitzaidala eta bai behar nuela, ba, zerbait pixkat aplikatuagoa egin. Orduan egon nintzen urte betez, ba, programazio kurtsoak egiten eta lanean, eta horrengo ikasturtean ja apuntatu nintzen Kisa Masterrera, informatikako fakultateko Kisa Master bat, non bai ikusi nituen ja matematika, informatika eta adimen artifizialaren arteko loturak. Eta ordundik ja bideo horretatik joan nintzen eta Global Training beka batekin Italian pasatu nuen urte bete ikerkuntza praktika batzuk egiten. Horrera bakinun ja ikerkuntzara nahi nula dedikatu nire bizitza eta bueltatzean tesi doktoretza tesia hasi nintzen Bekamen Bilbon. Tesia bukatzean gero tenaria etorri nintzen badatu zientzialari bezala lan egitera ja kasu aplikatu hauetan. Ba, matematikaren garrantzia informatikan oso handia da, ze teknologia eta aurrerapenia gehienen atzean, ba, azkenean matematika daude. Adibidez, informatikaren kasuan, ba, bai gaiu hardware-etik hasita, gaiu elektronikoetatik hasita, gaur egun erabiltzen ditugu programa matematikoetaraino, ba, azkenean atzean dena matematika da. Eta adibidez ni orain adimen artifizialean dago lanean, ba ere egunero erabiltzen ditut bai kalkuloa, algebra, estadistika eta bar. Orduan oinarria beti da matematika eta oso garrantzitsua da oinarri on bat edukitzea. Egia esan beti izan dut proiektu akademiko ez zaigain, ba beste gauza batzuk egiteko interesa eta baden hasi zen masterra bukatu nuenean, apuntatu nintzela Euskadiko Gazteak Lankidetza programara, dela, bueno, munduko proiektuak, kooperazio proiektuak ezagutzeko programa bat. Eta Ekuadorrera joan nintzen hiru hilabete, matematikako irakasle bezala izateak Itoko eskola batean. Baina, bueno, egia da, matematikako irakaslea baino gehiago izan zela, ba, esperientzia bizitzea, ingurua ezagutzea eta barreta bat.
Gero urrengo urtean edo lagun batzuekin apuntatu nintzen ere, apuntatu ginen gazteak egoaren bila lehiaketara, eta bigarren saria lortu genuen, eta orduan saria zen diru laguntza bat, ba, ezagutzeko ere munduko kooperazio proiekturen bat. Orduan Saharako kanpamenduetara joan ginen, eta egon ginenan Unión de Mujeres Saharauis antolakuntzaren ba, proiektuak ezagutzen eta bar. Eta gero gehiago lanarekin lotuta ere bai, ba, beti izan dut generoarekin ba, interesa, generoan eta bar, eta orduan bai parte hartu dut askotan Inspira eta Emakumea Zentzen bezalako ekimenetan, eta gero tesia egiten egon bitartean ere bai, sortu genuen lankide batzuen artean Erre Ladies izeneko talde bat, dela Erre Lenguaian programatzen duten emakumeen talde bat. Nire ibilbidean egia da agian ez dudala sufritu eraso zuzenik edo diskriminazio zuzenik, ez ditudala identifikatu, baina naiz eta bizi izan naizen beti edo trajektoria guztian zehar egon naizen oso espazio maskulinizatuetan. Baina egia da egunerokotasunean ba, ikusten direla diferentzia pilo bat. Adibidez, publiko aurrean hitz egiterakoan, aurkezpenak egiterakoan, ba, gizudonezkoek daukate askoz ere segurtasun gehiago guk baino. Galderak egiterakoan ere bai, adibidez, nik pentsatu bat ditun pilo bat galdera ona izatea, eta bar, eta ikusten ditun nire ondoko gizonak, ba, iaia burutik pasatzen zitzaiena galdetzen. Eta gero adibidez, el sindrome del impostor ere delakoa, nik uste emakumeek askoz gehiago sufritzen dugula gizonezkoek baino. Orduan, etengabe gaude gure buruan borrokan sindrome horren kontra. Ba, Gladys bezalako sariak oso garrantzitsuak ere egiten zaizkit, alde batetik emakumeen karrera zientifikoei ba, balio ematen dielako, eta guri askotan kostatzen zaigu ba, balio hori ematea. Eta gero beste alde batetik erreferentea sortzeko. Zer neska gazteek ikusi behar dute ba, emakumeak ere gaudela STEM lanbideetan eta gure tokia ere hemen dagoela. Eta gero niretzako gladisaria berezia da, ze informatikako fakultatean denbora asko pasatu nuen doktoretza tesian egonean, eta baita Gladys del Estalen kasua oso kasu famatua da, eta ezaguna Donostian. Eta ba, sorpresa handia eraman nuen, deitu zidatenean, bilera baten nagon, eta ikusi dut gero dei galdua, eta gira esan, ba, kriston sorpresa, nuen espero, eta apoza handia. Zorionak. Eskerrik asko. Momentu gorezi honetan, ba, eskerrak eman nahi dizkiot batez ere nire familia eta lagunei, ba, asko apoio asko jasan dudalako beraien, jaso dudalako beraien handik, eta baita nire trajektoria osoan ba, nire bide lagun izan diren lankidei, ba, egunero horregoteagatik. Bueno, ba genitun ja bi irudi, ez? Anerena eta Olatzena, eta orain hirugarren bagaitu diogu Amaiana, ez? Ezagutzen, hainbeste ezagutzen ez genunok, bide honekin eduki dugu gehiago ezagutzeko aukera, ez? Eta ba orain bere momentua da, ez? Amaia mesedez. Amaia ba etorri saria jasotzea eta Ba hori, eskerrik asko benetan, ilusio handia egin didala, saria jasotzeak, ba, alde batetik ospakizun badelako, baina baita aldarrikapen handi badagolako atzean. Así que eskerrik asko benetan antolakuntzari, epaimaiari, gerturatu zareten guztioi eta eskerrik asko. Bueno, ekitaldiaren azken partera pasatzeko, ez? Babesleen hitzak izango ditugu, ez? Eta hasteko Nerea Isasi Bedaio, Gipuzkoako Foru Aldundiko berdintasun zuzendaria izango dugu. Eskerrik asko. Egun on guztioi eta lehenbizi zorionak Amaia.
Sari honen helburua ingurune digitalean lanean ari diren emakume gazte euskaldunak saritzea da, erreferenteak sortuz eta bere lana sustatuz. Ekintza hauek ezinbestekoak dira emakumeek zientzia eta teknologiari lotutako lan eta jakintza esparruan duten presentzia txikia horri buelta emateko eta berdintasunean aurrera egiteko. Oraindik ere gure gizartean aurreiritziak eta arau sozialak mugarri bait dira. Eta neska eta emakumeen garapenean oztopo. Lan merkatuak geroz eta gehiago eskatzen ditu STEM perfila duten langileak, eta honek eragin zuzena du etorkizuneko lan aukera eta ongizatean, emakumeen ongizatean. Emakumeak STEM alorretan parte hartzera bultzatu behar ditugu, protagonista izan daitezen. Erosotasun hortatik irten behar gara eta protagonista izan behar gara. Amaitzeko zorionak berriz Amaia, datozen belaunaldien ereduzara baizu baita aurreko irabazleak ere, jarraitu zuen esperientzia gizarteari zabaltzen eta neskatoen eredu izaten. Mil esker. Eta amaitzeko, Emakundeko zuzendariaren Miren Elgarresta Larrarteren hitzak entzungo ditugu. Markatuko dira zu olatz, baina Larrabide, bigarren izena. Bagaizki apuntatu. Eta poza hundiz gainera entzun ditut bigarren abizenak eta pentsatu dene artean. Esango dute, ez dute esango, ba nik bai esango dut eta nire bigarren abizena neurri handi batean, segurazki ba hemen gauden emakume askoen atzean ba ama horre egongo zen, batez ere ja nire adinarekin, ez? Ba, zen olako lana egin berri zentzuten ba, guri ikasketak emateko, eta gure etorkizuna, ez? Eskaini ahal izateko, batez ere, ba, bueno, ibilbide profesionala garatzea aldera, ez? Torresagatik egon naiz pixka bat entuzan, eta esango dute, eta, bueno, ez da zuen doizan, baina, behintzat, intentzioa hartxe zeon, ez? Eta, bueno, tokitiko, no? Eta barkatu lehenengo hitzak, porque lehenengo hitzak eta ba, Amaiaren txat. Eta badira, zorionak emateko, Amaia Abanda Elustondori, ba, merezitako sari hau jasotzeagatik. Eta, bueno, sari honekin, ba, Amaia bezalako emakume zientzialariak ikustarazteko alegin bat egiten dugu denok. Sari honek ikusgarritasuna ematen die emakume zientzialariei eta gizarte honek behar duen zerbait da, zalantzarik gabe, eta horregatik eskerrak eman nahi dizkiet, ba, sariaren bultzatzaile eta laguntzaileei. Informatikako fakultatea eta Puntu Eus fundazioari, baita Gipuzkoako Foru Aldundiari emandako babesengatik, eta Danobat grup honen laguntzagatik. Eta horregatik, lankidetza oinarri emakundek ere bat egiten du ekimen honekin. Ikusgarritasun hau ematea ezinbestekoa da. Batez ere oso garrantzitsua delako neska gazteek erreferenteak izatea zientziaren munduan. Eta aipatu egin dugu erreferentzia eta jarraituko dugu erreferentzi hoien bila. Izan ere, ondo dakigu, estereotipoek itzelesko eragina daukatela norberak bere buruaz daukan kontzeptuan. Eta emakumezkoek jasotzen dituzten aginduen artean, jasotzen dute zientzia eta teknologia mundua gehien bat gizonei dagokiela. Honako sari ekitaldia aprobetxatu nahi dut jakinarazteko urriaren 23 eta 24an nazioarteko kongresu bat antolatu dugula emakundearen eskutik berdintasuna zientzia eta teknologiaren inguruan. Eta arlo honetan paradigma aldatzearen beharraz hausnartuko dugu nazioarteko adituekin batera. Guztiak zaudete gonbidatuta. Creo que con este premio damos un paso hacia la visibilización y al prestigio de las mujeres que trabajan en el mundo de la ciencia y la tecnología. Y creo que es algo imprescindible para que las nuevas generaciones de mujeres tengan referentes a las que imitar y para que tengamos condiciones todas las mujeres que se dedican hoy a la ciencia. Aunque debemos tener en cuenta que la brecha de género en el ámbito de la ciencia y la tecnología no se limita únicamente
a la menor presencia y visibilidad de las mujeres en este ámbito, sino también a la concepción aún androcéntrica del mismo. Y cuando hablamos de androcentrismo, hablamos del eje por el que gira y gira pues, muchos ámbitos de nuestra vida en torno a los hombres, a la masculinidad. Izan ere, generoaren ikuspuntutik, zientzia eta teknologiaren munduan arrakala nabaria da. Adierazle batzuk egon badaude. Ikasketak aukeratzeko orduan, oraindik ere, kasu askotan, neskek, ez dutela guztiz euren eremutzat sentitzen zientzia eta teknologiaren mundua. Zeregin izugarria daukagu zentzu honetan. Zientziaren irakaskuntza ikasketak ez daude subjektu neutro batentzat bideratuta, eta horrekin ere ohartu egin behar gara. Jakintza zientifiko esaten zaiona oinarri androzentrikoaren gainean eraiki da, eta horren ondorioz historikoki emakume zientifikoek zailtasun gehiago dituzte ikusiak izateko talen esan dan bezala eta ze importantzia don promozionatzeko ere. De ahí la necesidad de ese cambio de paradigma por el que apostamos en este congreso del próximo mes para lograr la incorporación de la igualdad, pues que se haga de una forma sistémica en todos los ámbitos de la vida. Y es lo que vamos a debatir en ese próximo Congreso Internacional de Igualdad, Ciencia y Tecnología, que, como he dicho antes, se celebrará el 23 y 24 de octubre en Donostia, y en las que estáis, pues todas las personas que estáis aquí, estáis invitadas. Eta gehiagorik ez, mila esker, eta zorionak, amaia, eta guztioi ere bai. Zorionak, Amaia, eskerrik asko bertaratu zeaten guztioi, eta gurekin ospakizun hau konpartitu dezuen guztioi. Eskerrik asko urtero babesle zaituztegun hoiei, espero dugu datorren urtean laugarren edizioa ere elkarrekin antolatzeko aukera izango dugula, eta hori antolakuntzan ari direnei, eta bestei, teknologia alorrean lanean ari diren emakume gazte hoiei, espero dugu ere zuen burua aurkeztuko duzuela urrengo ediziotan, edo zuen ingurukoak animatuko dituzuela, benetan, bideo honetan, parte izaten. Besterik gabe, antolatzaileen eskutik, agur.